Nork ez ditu paradisuak maite, baina kontuz, paradisu kaltegarriak ere badira, bai behintzat gehienontzat. Paradisu fiskalak adibidez. Paradisu fiskalak enpresei eta pertsonei zerga onurak eskaintzen dizkieten lurralde edo herrialdeak dira. Aukera ematen dute zergen ordainketa murriztu edo saihestu ahal izateko. Toki horiek finantza eta zerga araudi berezia izaten dute eta horrek opakotasuna eta banku sekretua ahalbidetzen ditu. Paradisu fiskalek mundu osoko inbertitzaileak eta enpresak erakarri ohi dituzte. Zerga basuei eta erregulazio laxoari esker. Horrek onura ekonomikoak ekartzen dizkie inbertitzaileei eta horiek erabiltzen dituzten enpresei. Eta neurri batean herrialde horiei mesede egiten die. Baina trukean zerga bidez jaso beharko luketen dirua galtzen dute jatorrizko herrialdeek. Zer nolako eragina dute paradisu fiskalek ekonomia globalean? Eragin oso negatiboa izan dezakete. Esan bezala, herrialdetako diru sarrera fiskalak murrizten baitituzte. Horrek ekar dezake zerbitzu publikoak murriztea eta azpiegituretan inbertitzeko gaitasunik ez izatea. Gainera, toki horien finantza opakutasunak ahalbidetu dezake zergak saihestea, dirua zuritzea eta ekimen ilegalak finantzatzea. Eta nola egin aurre paradisu fiskalei? Nazioartean paradisu fiskalei aurre egiteko neurriak hartu dira. Hasteko, gardentasun fiskaleko nazioarteko estandarrak betetzen ez dituzten herrialdeekin zerrenda beltza osatu dute. Europar Batasunaren arabera, adibidez, honako hauek daude zerrenda horretan. Bermuda uharteak, Fiji, Samoa, Gibraltar, Bahrein eta bada beste dozena bat gutxienez. Erregulazio eta zigor berriak ere sartu dira indarrean paradisu fiskalak erabiltzen dituzten herrialde eta enpresentzat. Baina nahikoa ote da? Lege bakoitzaren ondoren horri izkin egiteko bideak bilatzen dituen jendea dago. Eta diru asko mugitzen denean interes ekonomiko handiak egoten dira atzean. Laburbilduz, paradisu fiskalek eragin negatiboa izan dezakete ekonomia globalean. Diru sarrera fiskalak murrizten dituztelako eta dirua zuritzea ahalbidetzen dutelako. Kitxo gaurkoz, ekonomia ulertzeko laguntza pizka bat eskertzen baduzu, badakizu, arpidetu. Urren arte!